Barakaldokoa naiz eta. Baina ez naiz Barakaldokoa. Barakaldokoa naiz eta. Barakaldokoa naiz eta. Barakaldokoa naiz eta. Euskaldungo naiz. Barakaldokoa naiz eta. Gustatuko litzaidake barrikada Barakaldon hastea. Hau Barakaldo da. Hau. Eta hau. Euskal Herriko herririk handiena da. Euskaldun gehien dituen herria. Eta erdaldun gehien dituena. Euskal Herria, Postaletan agertzen ez den Euskal Herria. Euskal Herria, beste herria. Hemengo arnakunea Ikea da, eroskezak egitera etortzen diren euskaldunari bera. Hemengo asko korrikari la korrika esaten diote. Eta aldi berean, korrika batzordean, 23 eragileak hartzen dute parte, hau. 7 korrika zesta egin dira eta 6 korrika txiki. Guztira, 30 bat ekimen. Herri honetan badutu 25. korrikari hasiera emateko indarra, popoa eta gaitasuna. Agian Barakaldok ez du beste herrien sarrak. Ez du alde zaharri, ez da bereziki polita, garbi dago. Garbi. Eta ona emitzea, arraza da. Metroa dago. Rena, renez, autobusa. Korrikaren antiera jendazu baterako ezin aproposagoa. Oinezkoentzako ere josia dago. Beitu zenbat leku. Eta hemen leku gehiago. Eta aparkatzeko. Uste dugu, 25. korrika Barakaldotik hasteko baldintzak egokiak dela. Inpaktua zanguratu esan daiteke. Korrikak euskatuak sor ditzake. Euskatu partikoak aktibotu. Barakaldoko euskal komunitateak behar duen bultzagatu eman. Argi dugu, Barakaldo euskaldundu behar dugu, Euskal Herria euskalduntzak. Horretarako, 25. korrika hemendik hastea mugarren izan daiteke. Barakaldon bide luzea dugu aurrean, baina korrika hobeto goaz.